Beasain, industrializatutako eta estrategikoki kokatutako herri bat da. Honen ondorioz, frankistek begiz jo zuten leku bat izan zen Gerra Zibilan. 1926-tik 1939 Espainia Gerra Zibil odoltsu bat izan zen. Euskal Herrira frankistak sartu ziren, eta Beasainen gure herrian ere izan ziren erasoak. Azkenean Eusko Jaurlaritzako Gogora Institutuak erregistratuak ditu Arantzadi Zientzia Elkarteak egindako lan eskergari esker, baina egia izan behar da oso berandu. Beasaingo okupazioa, Kaigolaren tropek egindakoa, Gipuzkoako Gerra Zibileko atalik beltzenetakoa har daiteke. Ikuspuntu militarretik, Beasainen hartutakoari esker, Gipuzkoa hegoaldearen eta Araba eta Nafarroaren arteko komunikazioa bermatzen zen, matxinatuen eskuetan. Euskal Herrian, hobeto mugiziko ere batzuen aukera, garrantzi ekonomiko handia zuen bezala. 1936ko uztailaren 27 batean sartu ziren 3 leku ezberdinetatik. Lizarraustitik bera etorrita Taundik, Olabir ingurutik eta Zegama aldetik. Beasain kokatuta dagoen tren fabrika handia, lehenbailen hartzea zen helburua, eta bitartean, herritarrak izutzea eta beldurra sortzea. Hemen ez zegoen gerrarako armarik, eta pertsona prestaturik haiei aurre egiteko. Eraso gogorra izan zen, eta Goierrin 36 fusilatu egon zirela diote biktimen familikoek. Horietatik 17 izan ziren Beasainen, baina oraindik gorpuak ez dira aurkitu. 35 pertsona hil zituzten, beste 16 1942 arte hil zituzten, batzuk epaituta, beste bideo-bazterretan denetik, beste 4 hil ziren gerraren eraginez, 30 hildako izan ziren gerran errepublikaren alde borrokatu zutenak, herrikoak, eta beste 34 altxatuen alde, Frankoren alde borrokatu zutenak. Beraz, 1942 bitartean beste 16 hil zituzten. Batzuek epainatu eta fusilatuta, beste batzuek eraman eta nola hilda, eta beste batzuek kartzelan eduki eta iheslarien legea aplikatuta. Pako Etxeberria Beasainar forenseak 2012an bere hitzaldian kontatu zituen egon ziren fusilatzeak, torturak, oldartzeak, arpilaketak, lapurretak eta abar. Denetik gertatu zen ondorengo orduetan, egunetan, hilabetetan eta urtetan. Euskeraz hitz egitea debekatu egin zuten, eta 1 eta 2 baino gehiago izan ziren horregatik isunak ordaindutakoak eta mehatxuak jasotakoak. Igartza Jauregiren ondoan, orduko biktimen omenean eskultura bat jarri zuten. Bertan, hainbat izen daude, eta egia Jokin Telleria da. Geroztik 2012an, honako monumentu eraiki zen herrian, eta horrela, eta arrezkero, horitzapen duinago izan du. Baina berez oso ahaztu egon da, ahaztu arazi egin da, eta orain zerbait berreskuratu da, eta honako liburu hauek argitaratu dira. Eskulturan, kanpaia bat azaltzen da, eta garai haietan, kanpaia frankisten erasoez jakinarazteko erabiltzen zen. Oztopo guztiak. 1975an Franko hil zen arte, debekatutako gaia zen. Beraz, dena ezkutua. 1996-1997an Errepublikar alderdian edo Parisen zerbait argitaratu zen, baina hortik aparte ez erraz. Eta gero, ezkutuko argitalpenak. Beasaingo historiako puntu beltz bat izan da hau. Urte askotan, ebekatua izan da honi buruz hitz egitea. Eta oroimen historikoaz arduratu den herritarrei esker, Beasaingo herriak bere hildako oroimenari idazteko espazio bat sortu du.